Kaixo, egunon guztioi, eta hasi baino lehen zorionak, emuni eta munkidei, aurrera begira beste 25 urte oparo, opa dizkizuet gutxienez. Eta atseginan ez hartu nuen, online jardunaldia eta gaurko topaketaren artean, zubigile edo zutabegile egiteko emandako ardura, elkarlanerako gobernantzaren inguruan, han esandakoak jaso eta nerea ekartzeko. Izan ere, elkarlana guztion ahotan dabil, elkarlanaren garrantzia, azken aldian, inork ez dugu ez baian jartzen lankidetzaren premia, inoizko garai konplexuenari aurre egiteko. Eta nik neuk ere sarritan esaten dut, ala sinetxita, egungo gizarte erronkei, erakunde herritar eta gizarte eragileen arteko sareak indartuz bakarrik aurre egingo diegula. Hori da hain zuzen, lankidetzazko gobernantzak planteatzen duena. Eta agian ez da hori zerbait berria gurean, gure herrian, ze euskal tradizioari begiratzen balima diogu, aurkitzen dugu elkarlanerako kultura bat, komunitatearekiko erantzukidetasuna, ardura duen herritar bat, aurkitzen dugu tradizioz kapital sozial bat izan dugu, elkarrekiko konfiantza bat izan dugu, ez da kasualitatea ziurrenik hemen arrasaten sortu izana. Orain ordea, kultura individualistak ekarri digu norbera berera joatea, eta ziurrenik bizitza komunitarioak, bizitza publikoak interesa galdu dute, edo nik esango nuke horiek ulertzeko modua dela aldatu dena. Hortaz, bizi kalitatean nabarmen hobetu zaigun honetan, elkarrekin erantzuteko premia hori badirudi ez dela hain agerikoa edo hain beharrezkoa. Beraz, pentsatu dezakegu, elkarlanaren eta ekintza kolektibaren gure eredu hori mantendu edo berritu behar dugun. Zutabegile izatea tokatu zaidan elkarlanerako gobernantza esparru honetan, online saioan entzundakoak hona ekartzeko eta jasotzeko nik 5 hitz hautatu ditut. Hainbat gai aitatu ziren bertan, ala nola kultura ezberdinak, egiteko modu ezberdinak, denborari buruzko bizipen ezberdinak, aspirazioak, botere harremanak, rolak, hainbat erronka, elkarlanaren hainbat erronka aipatu ziren online jardunaldietan, nik 5 hitz hautatu ditut, eta 5 hitz horien bueltan, egingo dut gaurko nere aurkezpena, batzutan han esandakoak ekarriko ditut. Beste batzutan niretik ekarpena egiten saiatuko naiz, eta kasu guztietan, 5 hitzetan galdera berriak proposatuko dizkizuet, ze uste dut gaur hortan datzala, zalantzari leiho bat irekitzeaz. Hortaz, lehenengoko hitza lubakiak. Lubakien ideia iradokitzailearen inguruan ardaztu zen ekaineko online saioko elkarrizketa, eta elkarlanaren gobernantzak azaleratzen dituen lubakien inguruan garatu zen oso sekuentzia koherenteko elkarrizketa bat 3 hizlarien artean. Batzutan dikotomia eran planteatu zituzten lubakiak, beste batzutan arrakala moduan. Eta hala, fededunak eta fedegabeak, mendeetako dinamikak eta denbora gutxiko interbentzioak, ziklo politikoaren epe motza eta epe luzeko erabakiak, politikariak eta teknikariak, kontsentsuak eta adostasun eztak, erabakien inguruko onarpenak eta benetako desioak, herritar konprometituak eta herritar individualistak. Azken honetan, geldituko naiz, berezik interesatzen zait. Zer egin, kontsumo logiketan oinarritzen den harreman ereduekin, benetako elkarlana eraiki nahi badugu. Zer egin dezakegu, erantzunkizun partekatuan, parte hartzen ez duten herritarrekin. Nola eraikitzen da erantzunkidetasuna? Bigarrengo hitza, deliberazioa. Ez dugu ukatuko, gaurko gizarteak anitzak, pluralak, eta inoizko ziurgabetasun eta ezjakitasun handienari aurre egin beharrekoak dira. Eta gaurko gizarteek deliberazio guneak behar dituzte ala uste dut nik. Deliberazioak besteari entzutea dakar, bestea errekonozitzea. Nere ustetan deliberazioak ikuspegi sorta zabala kontutan hartu eta puntuk amankomunak bilatzea ahalbidetzen du. Eta ondo bereizi behar da beste kontzeptu hauetatik. Adibidez, eztabaida, zein eztabaidaren helburua bestea konbentzitzea edo besteari irabaztea den.
negoziazioa, non pertsonek beste gauza baten truke kontzesioak bilatzen dituzten, edo iritzia ematea, non jendeak bere iritziak azaltzen dituen inongo ikaskuntzarik edo bestei entzuteko beharrik ez dakarren testu inguru batean. Saioan esan zen, bertako hizlariek, eta gerora gure artean asko aitatu dugu, deliberazioak eskatzen du, zaila da gaurko aniztasunean, gauza guztietan ados egotea, gauza guztiekin ados egotea. Eta, uste dut, gai izan bar garela, egungo kontestuak eskatzen digula, naiz eta berdin pentsatzen ez dugunekin egon, interes ezberdinak dituztenekin egon, desadostasunean aurrera egiteko. Gure arteko, elkarren arteko desadostasun batean aurre egiteko. Eta gaur gure artean dugun Juleni, behin irakurri nion, berak idatzi zuen, eraldaketaren edo proiektu eraldatzaileen gakoa atxikimendu handiak lortzeko duten gaitasunean egongo dela. Eta ez soilik gure arrazoiak partekatzen dituzten horiekin, baita erdizka partekatzen dituzten horiekin ere. Ze izan ere azken batean, agian gure uste handi horiek zalantzan jarriz soilik, ahal izango ditugula gure herriak beharrezko dituen erantzun handi horiek eraiki. Hortaz, gai algara orduan, gure moduan pentsatzen ez duten horiekin aurrera egiteko. Horra bigarren galdera. Hirugarren hitza ezagutza da. Ezagutza ezberdinen sintonia balioan jarri zuten ekaineko jardunaldiko hizlariek. Akademiatik egin zuen hurbilpena Kim Bruegek, nolabait elkarlanaren gobernantzaren marko kontzeptual bat ezarriz. Bigarren, praktikatik egin zuen hurbilpena Goizalde Atxutegik, berak bizitakotik, bere esperientziatik, entzundakotik. Eta azkenek, hirugarren hizlariak, Irati Mogoionek, prozesuaren bidelagun bezala, facilitatzaile bezala, kanpoko begirada txertatzen saiatu zen gai beraren inguruan hirurak. Eta elkarrizketa benetan eraikitzailea sortu zuten. Izan ere, nik uste ez dugu laukatu behar, egun, ezagutza jakintzaera sakabonatua den gizarte batzuk ditugula. Ziurrenik, gehien dakitenek ez dute agintzen, ez da ere informazioa ez dago, botere guneetan. Dagoeneko inork ez du espero arazo guztia konpontzea, eta seguraski erakundeen eginkizuna ere aldatu eginda. Nire ustez, hemendik aurrera erakundeek topaguneak beharko dituzte, eragile sozialekin eta herritarrekin lankidetza estuan adimen kolektibo hori garatu ahal izateko. Eta hori da hain zuzen, lankidetzazko gobernantzak ahalbidetzen duena. Adituen ezagutza, praktikatik edo esperientziatik datorren ezagutza, norbere bizipenetik datorren ezagutza, zein prozesu hauek, elkarlaneko prozesu hauek ahalbidetzeko ezagutza hori batzea. Hortaz, zer uste duzue? Ez alituzke euskal gizarteak adimen kolektiboaren estrategia bat eraikitzeko behar diren espazioak sortu beharko. Laugarren hitza konfiantza da. Konfiantzazko harremanen garrantzia ukaezina da, edozein egitasmo eraldatzaile izan nahi baldin badugu. Are gehiago, nik esango nuke egungo testuinguruak eta gizarte erronken tamainak, eta lankidetzazko gobernantza praktikara eramateak berak, interes individual alboratzea eta interes kolektibo baten alde egitea eskatzen du. Elkarlanaren gobernantza horrek, konfiantza espazioa garatzeko aukera ematen digu. Elkarrekin parte hartzeko, elkarrekin jarduteko aukerak daudenean, konfiantza maila normalean handitu egiten da, mezua portaeren bidez iristen delako, eta ez bakarrik hitzen bitartez. Beraz, konfiantza positiboki lotua dago elkarlanerako gobernantza horrekin. Non daude gure herrian konfiantza arrakalak? Prest gaude, gugandik urrunen dauden hoiekin elkarlanean aritzeko? Eta bosgarren hitza denbora. Amaiak, ekaineko saioaren itxieran, berak egin zuen laburpenean esan zuen, elkarlaneko prozesuak arnas luzeko prozesuak direla. Mimoz eta goxotasunez gidatu beharrekoak. Izan ere, klima aldaketaz, inklusioaz, euskararen biziberritzeaz, ari garenean, epe ertain edo luzeko erronkez ari gara. Nola landu dezakegu, epe luzeko begirada hori elkarrekin? Nola eraiki elkarrekin etorkizuneko
ikuspegi hori. Nola eraikiko ditugu ikuspegi horiek, inork itxoiteko pazientziarik ez dugunean, eta pazientziarik ez duen gizarte batekin elkarlana egin behar dugunean. Hortaz, lubakiak, deliberazioa, ezagutza, konfiantza eta denbora. Bostitz, bost alantza, bost galdera berri. Eta amaitzeko labur-labur, nire ekarpena lankidetzazko gobernantzaren inguruan, nire hurbilpena edo nire ulermena. Nire ustez, lankidetzazko gobernantzak edo gobernantza honen beharra planteatzen da demokrazia liberalaren krisiari aurre egiteko eta gizartea erakundeekin batera deliberazio partekatuko espazioetan txertatzeko. Beraz, zentzu horretan, nire ustetan lankidetzazko gobernantzak lagundu diezaguke testuinguru globalean demokrazia eraikitzeko baldintza publiko horiek berrezartzen, hein handi batean. Eta horregatik da garrantzitsua. Dena delakoa dela ere erronka, populazioaren zartzea, klima larrialdia, krisi ekonomikoak, euskara beraren biziberritzea. Guztionek esan nahi du, erakunde publikoek behar dutela, edo eskatu behar diegula, borondatea zaratagoko konpromiso bat, gizartearekin benetako deliberazio espazioak eraikitzeko, kosorkuntza eta sormena ardatz izango duten, deliberazio espazioak eta ekintza partekatuak ahalbidetzeko, eta batez ere gu guztioi eta gure lurraldearen etorkizunean eragina izango duten erabakietan, gu guzti hori beste papel edo rol protagonista edo garrantzitsua bat emateko aukera izateko. Eta azkenetako galderetako bat, uste duzute badagoela nahiko ausardia erakundeetan, autoritatea gizartearekin partekatzeak dakarren konplexutasunari heltzeko? Beraz, laburtzen dut eta amaitzen dut minutu batean, egungo kontestuak nire ustetan ezagutza eta berrikuntza behar ditu. Eskatzen ditu, ezagutza gizarte erronken ulermenean sakontzeko, nola eragingo diguten ondo interpretatzeko, eta berrikuntza erantzun berriak emateko. Galdera berriei erantzun berriak. Tresna berriak behar ditugu, egiteko modu berriak. Horrek eskatzen du ausardia, eskatzen du lidergoa, baina batez ere eskatzen du kultura aldaketa bat. Kultura aldaketa hori ez da seguraski, epe motzean egun batetik bestera emango, eta gainera, kultura aldaketa hori, horretarako eraldaketa, norbere baitan hasten da. Zer emateko prest gaude gutako bakoitza. Horra, zarantzarako beste leiho bat. Eskerrik asko.